Martxan da ene bat errepidean kamioiei bidesaria kobratzeko bate sistema Gipuzkoan. Proba bat bukatu dira eta hasi dira pagatzen aldundiak jarritako hiru arkupetatik egunero pasatzen diren 12.000 kamioiak. Bai, ezaguna da bidesari berrien aurka daudela kamioilariak, batez ere Gipuzkoarrak, eta ezaguna da era berean aurreko asteko greba porrot handia izan zela. Ez alferrik Gitrans patronala eta hiru sindikatuak ez zuten bategin Espainiako elkarteek deitutako lanuztearekin. Autoek ez dituzte ordaintzen bidesari berriak ene batean, baina bi atepareko sistema telematikoren bat izanez gero, ibilgailu horien jabek soinu entzuten dute arkuen azpitik igarotzean. Gaur gaurkoz, soilik kamioilariek pagatzen dute, baina ate sistema trafikoaren datuak zorroz jasotzeko tresna ere bada, eta horrek pisu handia izango du epertainera errepide hori kudeatzeko moduan. Bai, Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusiak esan du justizia kontua dela kamioiek ene bateko mantenua ordaintzea. Zerbitzu publikoei begira, Gipuzkoarentzat arnasa izango omen da, inbertsio gehiago egiteko baliabideak ekarriko dituelako. 3 milioi euroko ekarpena aipatu du berak. Kamioien trafikoaren gehiengoa kanpotarra da ene bat errepidean. Kamioien 40%ik bakarri dute Espainiako matrikula, baina horien artean zenbat diren euskal herritarrak ez du jakitera eman aldundiak. Kontua da, hain zuzen, gutxiengo horrek pagatuko dituela sarriago bidesariak.